sarritan gaztei esaten ez jakena, nik uste dut gauzak dira moduan azaldu behar dela. Alderdi politikoek askotan hitz egiten dabe gaztediaz. Baina ez pentsau gaztediaz kezkatuta dagozenik. Alderdi politikoak normalean hurrengo hauteskundeaz kezkatzen dire. Eta zuek adineko jendearekin konparatuta gitxiago zarete. Botuak adineko jendeen artean dagoz. Eta beste alde batetik, gitxi zarie eta gainera gitxitan parte hartu. Politiketan edo boto moten eta abar. Orduen, holan jokatzen dabe alderdi politikoek. Baina guretzako ezberdintasun bat dago. Gu ez gara edozein alderdi politiko. Guk zer daukogu eskuartean. Herri hau bizirik irautea. Herri honen arima eta nortasuna bizirik mantantzea. Eta horrexegaitek guretzat bai sariela ardura. Guk bai kezkatu behar dogula, garela, gaztediaz. Horretan ezberdintasuna. Eta horretan ere Eusko Alderdi Jeltzalearen balioa.